Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Tira, ongi etorri historiako egun aspergarrienera. Ez diogu guk, adituek diote, William Tunstall Pirou, informatikari britainiarrari, 2010an otu zitaion jakin egin bertzuela zeintzuk izan ziren historiako 24 ordurik aspergarrienak. Horretarako, True Knowledge erabili zuen, bere kabuz sortutako weborria, 300 milioi gertaera historiko baino gehiago zituena. Han agertzen ziren historian markatutako milioika gertakari. Hau da, gertaera garrantzitsuak, pertsona garrantzitsuen jaiotzak edo heriotzak, eta algoritmo batzuen bitartez, egun bat nabarmen aspergarria izan zen. Tunstall Pirouren arabera, 1950ko apirilaren 11 zen egun ura. Igande horretan gertatu zen garrantzizko gauza bakarra Abdullah Abadar intelektual turkiarraren jaiotza, Belgikako hauteskunde orokorrak eta Jack Schaffelbodam Ingalaterrako hainbat futbol taldetako erdilari ohiaren heriotza izan ziren. Egia esan ez dirudi egun oso zirraragarria ez, baina horrek ez du esan nahi, historiako apirilaren 11 guztiak aspergarriak izan direnik. Soilik, 1954koa, ea gertakari gehiago topatzen dituan beste urteetako apirilaren 11an, zerbait egongo da. Begira, oiana hemen. 1970ko apirilaren 11an, Apolo 13 Kañaberal lurmuturretik aireratu zen ilargira bidean. Bai, Goiuri, baina jarraitu irakurtzen. Apolo 13 azkenean ezin izan zen bertan gelditu. Gertakari tekniko baten ondorioz eta historiara igaro zen lasterketa espazialaren porrot arrakastatsuena bezala. Beraz, bai, aspergarria hau ere. Ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Ideak doinuak daramatzagu kolkoan. Tira, baina gurean egon dira gertakari interesgarriak. Adibidez, 1853ko apirilaren 11an, Argako erregina jaio zen Remigia Etxarren funambulista Iruñean. Ondo. 1882an, emanaldi gogoan garria eskaini zuen Remigiak milaka ikusleren aurrean. Iruñeko Kaparrosoko errotaparean Arga ibaia 4 aldiz gurutzatu zuen, lurretik 10 metrora zegoen soka baten gainetik. Zangoak saski banatan sartuta zituela. Eta hori gutxi balitz, igaroaldietako bat begiak estalirik egin zuen. Bueno, ja gehiagi, iruditzen zait niri. Pasa egintzen. Hauez kantua dautsi duzu, eraikitako zubia deusestatu, ta orain harri pilo bat baino ez dugu. Jarrai dezagun Iruñean, egia esan hobegun batzuk aspergarriak balira. Aspertzen bazara ezer txarrik pasa ez denaren seinale delako, ez? Beraz, ez dakit, baina, karo, kontua da, tamalez, ez dela beti kasua. Duela 87 urte, gaurko egunez, Iruñeko Katatxu tabernako sarekadan, 30 bat lagun atxilotu zituen polizia militar frankistak. Ezkabako gotorlekutik presoei Ipar Euskal Herrira ihes egiten laguntzea egotzi zieten. Emakumea bertzalen batzako hainbat kide zeuden atxilotuen artean. Talde honek beste hainbat emakume talde antifrankistarekin batera, ezkaban preso zeudenei kanpotik laguntza ematen zien, baliabideak zein informazioa helaraziz. Baina emakume horien aktivismoa ez zegoen atxilotuei laguntza materiala eta afektiboa ematera mugatuta. Horietako askok, emazte edo aizpa izateaz gain, presoen ideal politikoak partekatzen zituzten, eta egoera politikoari eta gerraren garapenari buruzko informazioa filtratzen zuten. Gora, emakumeiak.
gaude. Bada, sarekada batetik atxiloketa batera, 1987ko apirilaren 11ak ertzaintzak 2 lagun atxilotu zituen lekeition. Haiekin euskaraz hitz egin nahi izateagatik. 2 egun egin zituzten kuartelean, agentekin gaztelaniaz mintzatzeari uko egin ziotelako. Haietako bat geroago ere berriro atxilotu zuten. Begira balotura, normalean legebiltzarreko bilerak aspergarriak izaten dira. Baina 2013ko apirilaren 11akoa berezixagoa izan zen. Izan ere, Espainiako legebiltzarrean ERZ-ko 3 legebiltzarkide katalanez mintzatzeagatik kalera bota zituzten. Joan Tarda, Alfred Bosch eta Teresa Jordá izan ziren legebiltzarkide horiek. Kontua da, aurreko egunean, Kataluniako Justizia Auzitegi Nagusiak esan zuela, Generalitateak eskolak gaztelaniaz eman beharko zituela ikasle bakar batek hala eskatzen bazuen. Horregatik hitz egin zuten katalanez ERZ-ko kideek. L'altre en una taula que ara sembla diferent. L'espelma t'il·lumina, tancant els ulls, provant el vi. I de sobte et reconec i no entenc on hem estat tot aquest temps. I em preguntes si estic bé i encongit goso confessar-te que ahir a la nit volia explicar-te que ja no sento allò per tu, que potser estaria bé donar-nos un temps per cadascú i em respons que... Tira, eta ez dugu aipatu, baina ondoren Xabino Kuadra Maiorreko diputatuak euskaraz hasi zuen mintzaldia Joan Tardari elkartasuna agertzeko. Benga, beste gertakari bat, 2002ko apirilaren 11an presos ekimeneko 2 kide baino ontzi banatan sartu ziren Eusko Legebiltzarraren aurrean, Unai Romanok jasandako torturak salatzeko. Torturaren froga bilakatu ziren Gasteiztarren argazki handiak jarri zituzten esian, denek ikustezaten. Unai Romano 2001ko irailaren 6an atxilotu zuen Guardia Zibilak, banda armatuari laguntza egotzita, baina azkenean absolbitu egingo zuten. Horren ondoren, hainbat egunez inkomunikatuta eduki zuten, eta ondoren mota guztietako torturak salatu zituen. Ezten begi honez ikusi inoiz guretzat, nola normaltasun berri horrek guri ez zigun eragin. Nola zeinak beti izan duen aukeran, eraikitzeak aiolarik eder dena, aldarria egin zion berdin ustezko askatasunari. Muxu trukirri barre bat orkanpoan, lapurtzea bazen. Ta hemen ordea musu bakoitza berdin, zeinen garestiden. Oroitzen nola itxizituzten herria. Ikusten, gertakari guzti hauek, sarekadek, atxiloketek, torturek ez digute aspertzen uzten. Beraz, algoritmoek nahi dutena esan dezakete, baina apirilaren 11 gurean behintzat ez da oso aspergarria izan historikoki. Eta gaurko ere ez da izango, gu kurrengo 2 orduetan behintzat ondo pasatzeko asmoa badaukagu. Eta hori egingo dugu. Unai Elordi Hidalgo etorriko da. Konputazio kuantikoa hitz egingo digu gaurkoan. Eta Jose Angel Medinarekin ere ariko gara, Euskadiko Arkitektura Institutoaren Arkitektura Zineman bulegoak egitasmoaren baitan gaur bertan abiatuko da, eta hilabetetan zehar izango ditu proposamen gehiago zuentzat. Bueno, eta jolasteko prest etorri gara. Gure entzule fidelenek jakingo dute urtero Euskadiko gobernuzkanpoko erakunden koordinakundeak antolatzen duen jolasarekin bat egiten dugula. Ba urten ere hori egingo dugu. Gaur zuen ezagutzak proban jarriko ditute, Iñigo eta Oiana? Ze beldurra. Bueno, gero, Ane Muñoz eta Irene Balzategi etorriko dira. Eta euren Aminona proiektuari buruz egingo digute. Eta guztia entzuleok 2 ordutan beraz bisi-bisi abiatu beharko dugu gaurko. Apirilak 11 ditu gaur, eta ostirala da ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, Oiana Maritorenak enbe, egunon. Egunon! Eta zuekin Goiuri ez eizarandia, egunon. Egunon edo. Zer dezu emakumia. Oi da, eguna. Gaur ere baldeu. Gero kontatuko dizu. Oi ama.
Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 971 garrena du, apirilak 11, goizak 10 eta 19 minutu izango ditu 5 segundo barru, gu 3 gara, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Sunrise, sunrise, looks like morning in your eyes, but the clock's held 9:15 full hours. Sunrise, sunrise. Egunon entzuleok hemen gure txatean ari dira, egunon gaztiak, egunon, atzo ezin izan izuen entzun, sentitzen dut baino ziur nago, efemeride bat aztu zenutela. Bere urte betetze eguna, agian? Atzo zan Gorka. Ez? Ez, indiokarrak Ai, indiokarrena! Agian indiokarren urte betetze eguna atzo. Zemano, Gorka zorion genuen duela gutxi, baina indiokare ez dakit. Noizkoa den. Apirilak 11, Amar, atzo. Atzo 10, Udio. Eguno. A ber, gauzat izango dizuet, kafe makina izorratu da, edo goiurik dio izorratu dela, nik izut ikusi. Konprobatu Bai. dugu. Barkatu, demonio alakoa. Begira, beste egin, sunrise, sunrise. Never something I could hide. Nire maite dut da asteburua datorrela dio Gorkak, eta igandean daukat gosaria brunch urrengo asteko bidaia prestatzeko. Epa! Zeunak diren horiek, Oda, bidaia bat prestatzeko, ja plan polit bat egiten duzu, bai, dela egia esan. brunch bat egitea. Aurrekontzuk bezala, afari horrekin, kontatu zenura. Bai. Afari tapadera horrekin, dena kontatu behar bada. Bueno, Gorkak dio, Arabako lurraldean, jo, Inigo, ze besok. Inigo! Oianak 12, goiuri, altxaporrua ikusi dezu Inigo gaztetan YouTubeen? Ikusi ditugu bideo batzuk bai Gorka. Inigo oso gaztetatik ibili da platoz plato, eta orduan badaude hor bideoak. Bai, Baita oianarenak ere badaude, Babarron platotik, aza plato ora. Oiana gaztetxoa zeneko bideoak eta badaude YouTubeen. Bai, egongo dira. Asko, hombre. Nireak baino askoz gehiago gongo dira. Throw its cover. Ze famatu zaten, Ez taldez. Tira, gure maite dutekin abiatu beharko dugu gaurko saioa ere, eta... Ai, nik maite dut asko dauzkat. Ez ni hasiko naiz maite dut ezarekin. Bota. Ui. Arna sartu, bai. Bigarren kafeko 9 eta 61 garren saioan, esan behar dut, gorroto dudala kafea. Gorroto dut kafearen zaporea, gorroto dut kafearen usaia, gorroto ditut, baina goitik behera kafe zaporeko musuak. Norbaitik musu baten dizunean kafea hartu berritan. Gorroto dut kafea bere osotasunean. Gorroto dut jendeak esaten duenean ez ezken niri ez egin kafea hartu aurretik. Ezke kafea hartu gabe ez naiz pertsona. Gorroto dut kafearen unibertso guztia. Zerren gaur ze gertatu da, Inigok eskatu didala kafe bat egiteko. Naiz eta Inigok badakin, nik kafea hartu da, baina, Eskatu dizut egiteko, Bai. ez hartzeko. Ez, eskatu dit kafea egiteko. Da orduan guk hemen badaukagu kafe makina bat. Barkatu, Eta joan naiz kafea. 5 urte daramatzagu bigarren kafea egiten elkarrekin. Izango da, bigarren aldia, 5 urtetan eskatzen dudala goiuriri kafe bat. Barkatu atxorretxaldean, zeinek etarazizu Bai, kafea. atzo bat eta gaur bestea. Eta atzoten arazoik egon. Ez, eta gaur goizean joan naiz gure kafe makinara. Kafe makina polita, kafea prestatzera, eta kafe makina lehertu eginda. Bai, kafe makina bere osotasunean lehertu eginda, eta orain, ez zinduzu ikusi xeritan nagoelako, baina atzo bertan estrenatutako galtzak, kafez bete zaizkit,
eta jertxean ere kafea daukat, eta orain kafe usaia dario nire gorputzari, kafea dago bigarren kafeko irratsaioko estudioaren lurrean, kafe makinak nazka ematen du, eta gauza asko bururatzen zaizkit oraintxe esan nitzakeenak. Baina kantuan esango dizut. Inoiz dantzatu ez genuen balsa Kafe bat zor diratzu orain Tren honegan duzuen kafetegian Ojetu kalduen bulegotikan Hau da nire reklamazio gutuna Bale, nire galdera da, nola nik ez dudan sekula kaferik hartu? Oiko haute da hori, ez? Ez, nola garbitzen dira? Urarekin kafe- infusioa. Kafe arrastoa... Ba, nik inigo kafea zor dizut, baina zuk galtzak zor dizkidazu. Ni ari naiz ja konsulta bat egiten, bazpade. Bale. Zure amari ez da? Marikor hori, bai. Marikoro, bezez, bakeroetatik kafe Eske- arrastoa nola kendu. Badago jakituria bat hor, nik ez daukadana. Eta gainera, hau, batzutan aintzat hartzea ere garrantzitsua da. Pixkate nik kontrako bide hartu izan du batzutan hor oso autonomo izan nahi, eta, klaro, badiduri amari galdetzea nola garbitu hau, eta beste, eta konturatu ez, zure amaren jakituria esparru ere izan dela hori, eta hori aintzat hartu behar dela. Beraz, hortxe joan da galdera, Goiuri. Laizter jakingo du erantzuna. Oso zerren hau. Kafe bat zor diratzu orain Ez da gidu letra... Koatarian. Bueno, lasai, kontzertuetan ere batzutan niri joaten zaitez pentsa. Asko, maite ez dudan zerbait, idazterako orduan, badaukat joera kantuak idazterakoan, estribilloetan, leloetan edo, nolabait, nahiko simetrikoak diren letrak osatzeko. Kafe bat zor didazu orain, tren honek galdu zuen kafetegian, eta gero esan, kafe bat zor didazu orain, besarka dautxien klubean. Eta orduan, iristen diren kontzertuak, daukat, joera ikaragarria ordenez aldatzeko. Bai? Bai. Eta nola esango zen, nola esan hoi dezu? Ez, sartu behar estribilloan kantatzen tren honek galdu zen kafetegian, esan, kafea zordia zorain besarka dautxien klubean. Eta orduan, karo, Neritz eta Ander koroak egiten ari da, edo Janire Arantzabek askotan gorekin kantatzen duela. Bazpare itxututen dira igual, ez? Ez. Bakarrik abesten ez dudanetik, azken bizpairu urte hobetan ja koroak eta ja, oso garbi daukate barruan. Baina badaude kantu batzuk nun ez dagoen inor koroak egiten, eta hor... orduan ja, edo zer esan dezakezu. Edo zer, bueno, edo zer ez. Edo zer ez, baina bai, egiten ditu horrelakoak. Oiana, zein da zure maite duta? Bi gauza esango ditut. Maite dut ez bat, ze aurreko baten apuntatuan eukan esateko, eta gaur hizkuntzaren kontuarekin, katalanez hitz egin zuten asuntua euskeraz, ertzainek atxilotu zituzten bi hoien kontuarekin, azken aldin euskerarekiko egon diren ETB-ren eta Kutxabanken komentarioak igual hemen aipatuko zen dituzten bere garaian, baino hoiek sutu egin induten bere garaian, eta ez nituen esan, eta uste dut hoiekiko euskaldunok ere zerbait egin behar dugula, eta gure hizkuntzaren garrantzia azpimarratu edo goraipatu edo kasu batzuetan euskeraz aritu eta agian kontrakoek beste zerbait esango digute aurrean ditugunek, baino horri eutxi. Baina nentorren bidean gaur kotxez etorri naiz eta maite duta pentsatzen ari nintzen eta maite duta pentsatzen ari nintzela emozionatu naiz. Eta orduan ez dut esango zein den maite dut hori, zebestela berriz ere emozionatu ingo naiz, baina justu hor nentorrela erdi malkotan ikusi dut Transportes Maite. Eta esan dut, hoxe da, nire maite duta. Justo maite duta pentsatzen, justo Transportes Maite kamioi bat ikusi dut. Eta esan dut, bueno, igual ez dut naiz gai izango esateko zebestela unkitu ingo naiz, baina ni gordeko den niretzat maite dut hori. Eta orduan geldituko da, nire barruan. Han joan da kamioian. Bai, hortxe. Nik lehenkoan argazki daterion furgoneta dati, Goiuri, kooperatiba elkarte txikia. Poligono elbarren bigarren zemakia zaldi bia. Diru bebikoitza goiuri.es. Ala, eta nik egin nahi badut gora webgune bat? Eus egingo duzuzuk. Egia da. Begira. Eta gainera, beraienera trafiko asko badago, baten bat konfundiduta, zurera iritsiko da. Hazen da.
Nik maite dute paradoxa bat gertatzen dena hemen, guk Euskal Herriko itzulia kontatzen dugu aste honetan guztian arratsaldetan, Julen Goikoetxeak, eta beste bat solaskidek, eta neuk, eta badira bi ziklista, Tadei Pogačar ziklista, ziren momentu ontan ziklista honenaren taldekide direnak, ematen dutenak zer hitz egina, ziklista honak direlako, oso onak direlako ere, eta, batzutan lanerako ere, eskakiatu xamarrak ere badirelako, batez ere beraietako bat, eta bar. Kontua da, beraietako bate joan den urtean irabazi zuela itzulia, Ayusok, eta aurten itzulia irabaztera bidean doan ziklista Almeida da, biak taldekideak, UAE taldeko ziklistak, eta Josean Fernandez Matxin Bilbotararen txirrindulariak zuzentzen ditu. Kontua da, azten gara lagoen, bai, Ayuso eta Almeida eta Ayuso, eta Goiuri egoten da batzutan eserita ordenagailuarekin, eta pentsatzen du, ari garela Madrilgo egoera politikoari buruz izketan. Eta hemen egoten dira, eta Almeida eta Ayuso aurre hartu dio, eta Almeida, eta ez datoz bat, eta honek, eta estrategia, ze karo, hemen estrategiak eta aipatzen dira baita ere, eta karo, nik estrategia politikoak edukitzen dira buruan, eta Ayuso eta Almeida, eta Almeida eta Ayuso eta Almeida, eta hor daude Almeida eta Ayuso behasainen, eta sufritu egiten dut, ze benetan Almeida eta Ayuso abizenak, guztiz lotzen ditut. Bai, egia da ere bai, Sánchez esaten duzu, eta claro, Pedro Sánchez, Espainiako presidentea, bada, baina Sánchez abizena ohikoa da, eta asko daude, eta orduan ez zait etortzen, baina Almeida eta Ayuso, gainera, bi pertsonai politiko horiek ez ditut jasaten, eta hemen aritzen dira, itzulian Ayuso eta Almeidarekin gora eta bera, eta ni egoten naiz sufritzen eserlekoan. Esko zabeto Aramburu. Alex Aramburu aldea erreko da. Andorra, no? Pues me la agarra con la mano. Goiuri kontazazu hau mesedez. Darama Goiurik 3 egun ezin buelte eman da Txiolandian Twitterren ikusitako komentario bati. Badakizue Alex Arambururekin egon dela polemika, ez berak ezer gaizki egin duelako, baina antolaguntzak eta epaiek saltsa sortu dutelako, garaipenak kendu, gero eman diote, garaile izan zen, behasainen Alex Aramburu. Baina honek, Txiolandian Alex Arambururen inguruko txio asko eman zituen. Bai, kontua da, nik sartu nitzela ikustea, ea sare sozialetan jendeak zer esaten zuen Alex Arambururen inguruan, berari buruz, baizik eta itzulian gertatu zenari buruz, garaipenak kendu zioten, berriro bueltatu, kontu horiek. Eta orduan esan nik uste dut sareak sutan egongo direla, txerrindulari zale asko daude, Twitterren adibidez, eta orduan sartu nintzen begiratzera. Eta Alex Aramburu tal jarri nuen, eta orduan Alex Aramburu aipatzen zuten txio guztiak agertu zitzaizkidan. Tan non agertzen den txio bat izketan de Alex Aramburu euskalduna dela, baina Andorran bizi dela, ez dakiz zer, eta orduan batek jartzen du. Ez jartzen zuen Alex Aramburu emerekin. Bai, baina lehenengo, hasiera hori zen, hortaz izketan ari ziren, kesi Andorran bizi, ez bizi, horretaz, eta batek Alex Aramburu jarri zuen, eta orduan batek erantzun zion. Ez dakit zein den Alex Aramburu, baina Alex Aranburu euskalduna da. Eta beste batek erantzun zion. Ez. Andorrano, Andorran bizi delako. No es basko, es andorrano. Tardun, lehenengo txioa jarri zuenak, segituan erantzun zion, pues me la agarras con la mano. Da, hain humore... Basikoa. Eta ez dakit zer beste hitzerabili, baina ez nuen espero, ze, karo, txio guztiak ziren serioak, nola egin dezake epaileak, nola hartu dezake erabaki hau, aialek garaipenak kendu diote hau da lotxagarria ez dakize, eta bat batean, Andorrano me la agarras con la mano, eta orduan, bai, egia da, onartu behar dizuet, feminismotik, eta hementxe humore inteligentea gustatzen zaidala esaten dudan nere atalaia moraletik, sekulako grazia zintzidala. Eta dara matza, 3 egun, esaten Andorrano. Tira, bagoizeko 10:32 ditugun horretan, nik maite duta esan dut, ez bai esan dut, zuk ere bai Goiuri. Bai, eta oienak ere, bai, denok esan dugu maite duta, hemen ez dago gutxatean bezalako maite dutek, aurrera egin dezakegu, konektatzeko zuekin. Sabanako lehoiek bezala, gutako bakoitzak indar berezia du. Batzuek indarrez horro egiten dute, beste batzuk urrats sendoz zibiltzen dira, eta batzuk oraindik beraien ahotsa deskurritzen ari dira. Lehoitasuna, generotik haratago doa, eta beharrezkoa da hori entrenatzea gizarte bidezkoagoetarantz aurrera egiteko. Eta zuk, zer nolako lehoia daramazu barruan?
Wow. Kontua da, jolas bat proposatzera natorrela. Lehoiak erdigunean jarrita, ze, aizu, zuek ere bai, lehoiak zarete, Inigo eta Du ere bai. Oiana, zuek ere lehoiak zarete. Konta da, zenbateraino ezagutzen duzu munduko emakumen egoera, galdera, plazaratu digula, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako 83 erakunde biltzen dituen Euskadiko gobernuzkanpoko erakunden koordinakundeak. Aurten, urtero bezala Donostiako giza eskubideen zinemaldiarekin bat kaleratzen dute jolas hau eta aurten ere konektatu edo jolasa ekarri digute eta proposatu digute. Ez dakit buruan duzuen, Inigo Oiana, pasaden urtean ikasi genuen adibidez, kamiseta bat egiteko zenbat litro ur behar ziren, eta horrelako kontuetaz aritu ginen, aurten ikuspegia generoan jarri dute, eta orduan jolas divertigarri, argigarri bat sortu dute, erraz parte hartu daitekena, zuek konektatu Googleen bilatu ezkero agertzen zaizu, eta orduan agertzen dira quiz motako 10 galdera, generoari, berdintasunari, giza eskubidei, feminismoi eta munduko emakumen egoerari buruz hausnartu eta ikasteko. Edo gure begirada feminista zalantzan jartzeko askotariko galderak daude, baina guk, aizue, pentsatu dugu, zuekin jolastuko dugula, datorren astean hitz egingo dugu beraiekin, antolatzaiekin, agian gobernuzkanpoko erakundeko ordezkariren batekin, baina gaur jolasean hasiko gara. Eta, entzulek ere, gurekin jolas dezaten nahiko genuke, ze agian, pasaden urtean egin genuen bezala, opariren bat egongo da. Parte hartzen dutenen artean zozkatzeko. Baina lehenengo, jolasa. Ados. Jolastu nahi duzu? Tira, saiatuko gea. Bale, igo musika. Ai. Lehenengo galdera da errixena. Ados. Hau, hemen ez duzue hanka sartuko. Ez? Ze hizkuntzatan jolastu nahi duzue. Euskara edo gaztelania. Háblame en español. En cristiano. Bale, euskara. Mentxe, ikusten duzue pantailan? Bai. Agian streaming bidez jarraitzen dutenek ere, Bai, ikusiko dute, irrati bidez entzuten dutenek. Oraindik ez, baina zein da zure izena? Bigarren kafea jarriko dut. Zure izena da, bigarren eta bizena kafea. Bai. Bai. Ados, bigarren kafea prest altzaude? Bai, jarraitu. Baieztapen hau egia edo gezurra da. Adimen artifizialak desberdin tratatu ditzake pertsonak generoaren arabera. Egia edo gezurra. Iruditzen zaizu hemen, klaro, kontua da, gaur datorrela Unai Elordi, gero xoago etorriko da, eta berari galdetu beharko diogu, baina zuek uste duzue, adimen artifiziala hain azkarra dena, eta hain listoa, eta hain desberdin tratatuko gaituela generoaren arabera? Bai. Nik uste dut baiet. Jose, tristea da, erantzun hori. Zer dela esan dezu? Tristea. Tristea. Baina adimen artifizialak ez du egiten, ez daki nondik hartutako datu eta karo, datu horiek garai batean ez ziren oso venga, egia, esango diogu. Bai horixe bigarren kafea, bat eta bat bidirela bezain egia da hori. Adimen artifizialak datu historikoetatik ikasten du, Oianak aipatu den bezala, eta historia feminista ez denez, estereotipoak indartzen ditu. Hala nola gizonak liderrak direla eta emakumeak zaintzaileak. Adimen artifizialak maskulinizatua izaten jarraitzen du. Teknologian emakumeak 130 baino ez direlarik. Emakumeen presentzia handiagoa behar dugu. Aniztasuna areagotzea eta haren garapena arautzea funtseskoa da. Bai, aizu. Adimen artifizialarekin ere badugu sekulako erronka. Egia da teknologiarekin beti izan dugula, eta ikusi dugula adibidez euskara eta gaztelaniako itzultzaile neuronaletan, eta horietan zuk idazten balin baduzu mediku bat eta erizain bat, eta gaztelaniara itzuli, eta un mediko y una enfermera, zuzenean egiten dituela itzulpen horiek, beraz, bai, badugu hor sekulako erronka jarritu nahi duzu? Bai. Ondorengo baieztapenetatik zeinek adierazten du zuzen feminismoaren eta matxismoaren arteko aldea. 4 baieztapen daude. A.
Feminismoak eskubide berdintasuna bilatzen du. Matxismoak gizonen nagusitasuna defendatzen du. B. Gauza bera esan nahi dute, baina genero desberdinei aplikatuta. C. Feminismoak emakumentzako privilegioak bilatzen ditu gizonen gainetik. Eta D. Helburu berberak dituzten mugimendu kontrajarriak dira. Feminismoa eta matxismoa zari gara, Ez, ni machismo ni feminismo, ez? Ez dakit. Bueno, askok esango lukete... Askok horregatik. Bai. Askok esango lukete feminismoak emakumentzako privilegioak bilatzen dituela gizonen gainetik. Eta beste askok pentsatuko lukete gauza bera esan nahi dutela, baina genero desberdinei aplikatuta. Hor tiratu, ez? Ni machismo ni feminismo esaldi hori. Bai, garbi dago. Bai, eskerrak garbi daukazuen, ze jendeak ez dauka bat ere garbi, nik ez dakit zenbatetan entzun dudan, inok gaipatzen duen, machismo eta ez feminismoa berdintasuna, edo... Claro, eske orain feminismoak nahi duena da gizonak zapalduta eduki eta emakumeek bakarrik edukitzea, bizikalitatea eta gizonak sufritzea eta... Ez da gizu ze xelebrea den, hori gertatzen zaizunean, neska bat ezagutzen ari zarela. Emakume batek hori izaten dizunean. Nik gizon bezala joan neska bat ezagutzen hasi eta konversazioa aurrera joan ala, atera dizu... ez machismo eta ez feminismo esaldia, atera dizu salaketa faltsuen mantra faltsua, bueno, horrelakoak xelebrak dira, ze gainera zaude hor, hau inoiz kontatu dut, zaude kontrasan batean. Azen bali mazara ari azaltzen oker dagoela, mansplaininga egiten ari zara. Baina... Zera egiten ari zara barkatu? Gizonezko nagusitasun... Baina no esan duzuitza? Mansplainen. Eske, bai, hori. Eske, bai... Zer den kontua inigo, egia dela egoera hori oso xelebra dela, eta egia dela... Alderantziz gehiago bertatzen izuela. Dela, baina ez dakit zenbat emakumerekin topo egingo duzula, ez? Azkenen, machismoak eragiten die, ez soilik gizonezkoi, emakumeo ere eragiten digu, eta jarrera matxistak dauzkagu emakumeok ere, gizarte matxista batean jaio, eta ezi garelako, baina eunekotan... zenbat emakumerekin topatuko zara zu hori esaten dutenak, eta zenbat gizonezkorekin topatuko garago hori askoz gizonezko gehiagorekin. Baina, niretzat gizonezko batekin hau eztabaidatzea askoz erresagoa da emakume batekin baino, ze zaude, hori, pixkat kontrasan baten erdien. Gizon nahi ze esaldi gustatzen zaidan asko. Norbaiti irakurri nion, eta orain ez dut gogoan zeinena zen, baina, bueno, askotan zabaldu da sareetan, eta da emakumeok ez, gizonei esan beharreko zerbait dela, ez dakizue, ze sortea daukazuen, soilik berdintasunaren bilari garelako, eta ez mendeku bila. Bai, hori ustez, behin igual esan zen. Eta hori iruditzen zait, eske gainera ez, kejatzen dira gizonak feminismoaz, eta esker honez, edo esker honeko hitzak eduki barko lituzkete, ze ez gaude mendeku bila, baina mendekua ere, bueno, nik nahiko nuke, menduko pixka bat bai. Orduan zesaten didazue, zein zela? Bai. Feminismoak eskubide berdintasuna bilatzen duela, eta matxismoak gizonen nagusitasuna defendatzen duela. Bai, ados. Onartu. Hau oso interesgarria izango da, gero, honen, koordinakundeak gero datuak biltzen ditu, eta gero beraiek badakite ze uneko asmatu duen, eta ze uneko ez duen asmatu, galdetuko dieguea galdera hau, zenbatek faiatu deten eta zeinek ez. Baina momentuz, jolasak esaten diguna da, txalo zaparra da guretzat. Feminismoak eskubide berdintasuna bilatzen du, genero batek bestearen gainetik nagusitasuna, ez genero batek bestearen gainetik nagusitasuna izatea. Pertsona guztiek, generoa dauzein dela ere, aukera eta eskubide berberak izatea du helburu. Matxismoak bestalde, gizonak nagusi direla ideia sustatzen du. Mitxismirik, ez feminismirik no more mesedez, gauza bat esango dizuet. Ez dut jolasa unik egin, Ia, baina egintzen ezakin. Bai. Ez feminismirik, askotan esan dut nik, baina, bai. Hirugarren bat egingo dugu, eta ez dugu gehiago egingo, ze gero nola, zozketa egingo dugun datorren astean, eta sare sozialetan ere galderak jarriko ditugu, ezin ditugu erantzun guztiak esan. Beraz, Inigo Ian onderitzen zaizu hirugarren bat egiten badu? Bai. Bale. Bechdel testa. Bechdel testa emakumeek zineman duten presentzia ebaluatzeko sortu zuten. Film batek testa gainditu dezan 3 irizpide hauek bete behar ditu. Eta irudi bat eskaintzen digute. Eta irudian agertzen dira. Bat, gutxienez, izena duten 2 emakume agertzen dira. 2,
haien artean hitz egiten dute, eta 3 gizonak ez ziren zerbaiti buruz. Film hauetako zeinek gainditu du Bechdel testa. Bat tek bakarrik, gainditu du. Eta galdera, eta aukerak dira A Complete Unknown, hau da Bob Dylani buruzko biopika guain dela gutxi egiten dutena. Bigarrena da 8 apellidos baskos, ezagutzen duzu edenak ziurrenik. 3. da Joker, pelikula ere oso ospetsua 2019an egin zutena, Joaquin Phoenixekin. D da Avatar, The Way of Water. E da Frozen, eta F da La Sociedad de la Nieve. Joan gaitezke deskartatzen adibidez. Nik deskartatuko nituzke, bai ala bai, C, Da la Joker, D eta F. Sociedad de la Nieve gizona dia zean ekipokoak. Bai, protagonistak emakumeren bat agertzen da, baina kontua da gutxienez bi emakume eta izena eduki behar dute, ez? Pelikula batzuetan agertzen dira emakume bat eta emakume bi. Nik esango nuke bat dela, baina hori izan da ere besteetan. Hori izan da ere haze genero ikuspegi. Eske hori izan da ere besteetan, gainera, ez egotea hori izena, osea, 3 baldintzetako hauren bat. Hor dauden pelikuletatik ziurrenik nik gehien gorrotu dudan pelikula da? Nik ez dakit erantzuna? Bale. Nik esango nuke E. Zure ustez ala da? Nik ez dakit... Nik E esango nuke. Ez dakit erantzuna. Frozen esango zenuke? Bai. Eta Inigok 8 apellidos baskos. Bai. Frozen ez dut ikusi. Nik ere ez. Gogoratzen dugu Bechdel testa gogoratuko izan, protagonistak emakumea dira, eta orduan pentsau dut igual itzengo dutela gizonak ez diren beste zerbaitetaz. Zean, konplitan nouen, igual egia da beti itzeiten dutela... Nik ez dut ikusi horrein. Arritzen hau. Egia da, 8 apellidos baskosen ere... Ez dakit. Edo igual ez dute momentu baten bi emakumeak 8 apellidos baskosen, zenbat izendun emakume daude? Bi. Clara Lago eta Carmen Machi. Hori behar dutez, gutxinez bi. Bai. Kontua da, berain artean hitz egiten duten... Akomplitan nouen ere nik uste bi direla. Izena daukate? Bai. Bale. Bai. Ja, ez, eta bestearen izena ez goatzen. Bueno, aukeratu behar dugu bat. Venga, nik 8 apellidos baskos esango dut. Eta bide batez entzulek badaki pelikula honekin badauka Baita dala... minuta zaudela, ez? Gorroto harreman bat. Zein jarriko dugu? Zu nahi duzuna. Zu zara, 3. Zu ze jarriko zenuke. Baina ni ari naiz hemen gidari lanak egiten. Nahi duzuena. Zozkatu. Aizu, nik ere nire lehenengo impultsoa Frozen izan da. Naiz eta ez zuen ikusi. Nik ere ez. Venga, Frozen. Baina, ez dakit hor emakumea. Zuk bai utzi gaituzula Frozen erakustaldi horrekin. Filmean, Elsak eta Anak beren erresumari, haurtzaroari eta arazoi buruz hitz egiten dute, ez bakarrik gizon bati buruz. Zinemak ez du errealitatea islatzen soilik, errealitatea ereik ere egiten du, hau askotan aipatu dugu hemen bigarren kafean. Emakumezko pertsonai askotarikoak eta protagonistak dituzten historien alde egitea funtsezkoa da mundu berdintzalegoa eraikitzeko. Eta orain, Bechdelen test klimatiko bat sortzen ari dira. Jakin mina pizen aldizu, kuskuxatu. Bueno, kuskuxatuko dugu gehiago, hitz egin genuen behin Bechdel testaren inguruan, aipatu genituen, ekarri genituen pelikula oso ezagunak, betetzen ez zutenak Bechdel testa, eta helduko diogu berriro ere gaiari, ze benetan interesgarria da, ze bada zenbat pelikuletan agertzen diran emakumeak lanpara lanak egiten. Hoxe izan da gaurko konektatu, datorren astean gehiago hitz egingo dugu, baina adi gure sare sozialetara ze galdera gehiago jarriko ditugu eta ondo erantzuten dutenen artean saritxoa. Una mujer da de comer a los gatos debajo de mi casa. Hay que creer en ciertos seres humanos en estos tiempos que pasan, faltos de domingos soleados, días que se escapan. Hey, no hay mucho que hacer aparte de estar despiertos en la cama. Hey, no hay mucho que hacer. Goizeko 10:48 minutu ditugu eta bagoaz, ez dakit Donosti ingurura goazen, ez dakit gure horrengo protagonista non harrapatuko dugun, baina kontua da Euskadiko Arkitektura Institutuak Arkitektura Zineman Bulegoak izeneko ziklo abian jarri duela. Bueno, gaur bertan gainera abiatuko da, eta zinema ziklonek lan espazioak balietxi nahi ditu. Gizartearen zati handi baten egunerokotasunaren
parte den arkitektura hori. Ziklo honen bidez, Euskadiko Arkitektura Institutuak beste gai batzuk jorratu nahi ditu. Erakusketa programan erakusten direnetatik haratago, arkitektura herritarrei hurbiltzeko. Ikuspuntu desberdinetatik, eta lehenengo edizio honetako gaiak bulegoen ingurukoak izango dira. Eta nik pentsatu dut, Goiurio Iana, nahiko nuke, arkitekton batek gure bulegoa aztertzea. Ui, ama. Nahiko espazio xelebra da gurea. Bai. Niri asko gustatzen zait, baina egia da... Gonbidatu guztiek hori esatu da, izeleko polita daukazuen, eta bai, egiten dugu lan, irrati estudio, bulego, espazio komun batean, nahiko xelebre dena. Bueno, aizue, hortxe dago kontua ez, zinemaren historian oso presente dauden eguneroko espazio arkitektonikoak direla, bulegoak, eta horri helduta, nolabait arkitektura esparru guztietan zeharkakoa dela azpimarratzeko, bizi garen eta guztioi eragiten digun espazio horiek, filmetan, kulturatik, zinematik eta divulgazio arkitektonikotik gertu dauden eremuetako pertsonek, aukeratu dituztela arkitektuar izan behar izan gabe. Beraz, zer da gertatzen ari dena? Bueno, hainbat pertsona bilatu dituela Euskadiko Arkitektura Institutuak, hainbat pelikulen bitartez, nolabait espazio arkitektoniko hauek aztertzeko. Eta diodan bezala, ez dira beti, edo uste dut, lau kasobetan, kasu bakar batean ere, ez direla arkitektuak izango, baina hor nahi dutela horbiltasun hori bilatu. Egitasmo interesgarria gertatu zaigu, eta Euskadiko Arkitektura Institutuko kide den, eta gure bigarren kafean ere lehenago izan dugun, Josean Medina, gonbidatu dugu bigarren kafean, tartetxo askar bate egitera. Josean, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Bai, egunon, mila esker gonbidapena gaitik. Aizu, ari ginen hemen espazioak, bulegoak, zergatik bulegoak, egitasmo honen, ziklo honen, erdigunean. Nunbait badago arkitektonikoki zerbait oso interesgarri hemen? Bai, azken finean arkitektura, egunero bizitzen dugun arkitektura hori, segurazki gure etxez aparte, bulegoa izan daiteke edo gure lan postua, ezta? Eta, kasu honetan, bulegotara zuzendu nahi genuen begirada, pelikula hauen bidez, ezken finean, gure bulegotan ematen dugun denbora hain handia da, gauza asko daudela, ezakit, espazio guztiek bereizteko, eta zergaitik ez, mejoratzeko, ez? Eta horre, aipatu dudan bezala, aukeratu dituzu hainbat pertsona, nik esan dut arkitektu izan gabe, baina esango nuke kasu batzutan behintzat bai gertatuko dela, ze gaur esaterako Arratsaleko 7 Armas de Mujer pelikula aukeratu duen Pedro Torrijos divulgatzailea, ez dakit arkitektua ere ez den, Josean? Ni uste ez dela, baina egia da bere historia oso lotuta dago arkitekturarekin, eta oraintxe hortan segurazki, divulgadore bezala, fama desiente duen pertsona bat dela. Eta normalen, institutoren filosofia ere baita hortik dator. Arkitektura zitzegin, baino era oso horizontal baten, ez bakarrik arkitektuendako edo akademiatik edo disiplinatik, baizik eta, arkitektura azken finen, alako denon fenomeno oso kurioso bat da. Eta horretik, zehatu nahi genuen, pelikulen aurkezpena baita ikuspegi hori, kanpotik izatea. Aizu, lehenengo pelikula Armas de Mujer, eta norbait pentsatu lezake ez, horrelako gai, ez dakit, sendo baten eta arkitektura analisi bat egiteko, komedia romantiko batek ze espazio uzten duen, baina uste dut Pedro Torrijos berak bere sare sozialetan ere aurreratu duela, ez? Berarentzat oso ondo erakusten duela pelikula honek, zikloak bilatzen duena eta horrexegatik aukeratu duela. Bai, pelikulak duten botere handi bat hau da, ez? Ez bakarrik, arkitektura guzti hori erretratatu baizik eta erregistratu. Kasu honetan, hor Manhattaneko komedia romantiko hau Manhattanen ematea, eta orain dela ja 30 urteko Manhattan batetan, non edifizio batzuk ia ez daude, dakigun ez, edifizio famatu batzuk. Eta horregaitik, arkitektura hor atzen da on beste protagonista bat bihurtzen da, eta ni uste oso ondo gaina retratatzen dula,
giro hori, momentu hortako giro hori, ni uste Pedro, oso ondo esplikatzen hasi da hori dagoeneko bere saretan, eta, bueno, klasiko bat, gaina pelikula, bueno, uste Oscar bat, edo bi Oscar jaso zitula, ni uste, bueno, ikusteko oso polita, gaina jatorrizko bertsioan emango ditugu pelikula guztiak, eta ni uste, bueno, arkitekturara hurbiltzeko oso modu polita. Aizu, lehen pelikula ipatu dugu Armas de Mujer, gaur arratsaleko 7:00, okerez panaiz, Euskadiko Arkitektura Institutuaren egoitzan bertan izango da hau, Josean, Santa Teresa konbentuan? Bai, hori da, hor Santa Teresa konbentuan, alde zarrean perfektua da, pelikula ikusi eta gero bultatu bat emateko. Donostiako Elbira Zipitria kalean, Elbira Zipitria kalearen lehenengoan dago Santa Teresa konbentu hori, eta tira, arkitektura institutuak, bueno, arkitektonikoki zinez interesgarria den, eraikin batean ditu kokatuta bere instalazioak, beraz, plana, pelikula, zikloa gozatzea, baina nolabait, bai, han aldezarretik barrena bertara iristeare, bada, esperientzia oso ederra. Gaur bertan beraz, Armas de Mujer, Pedro Torrijosekin beste 3 egongo dira, eta tira, maiatzaren 9 beti ostiralak aukeratu dituzue, izango dena Playtime, hemen jaktati, ez dakit, pixka bate zine, bueno, ez dakit, sendoagoa, edo, bueno, aipatu dugu ez, lehen komedia baten bitartez kontatzen genuena, jaktatiren Playtime akaso bada, ez, pixkate kultuzko zinetik gertuago dagoen pelikula bat, eta hau Garbini Ortegak aukeratu du. Bai, hori da, jaktatiren pelikula beste Mononkle, mi tío esaten dana, eta beste hau Playtime, klasikoetan klasikoenak izan daitezke, gaina arkitektura funtzionalistari kritika zorrotza egiten dion pelikula. Gauza pila esan genezake pelikula hauei buruz, baina segurazki momentu hori erretratatzen duen, eta niretzako brillantena, oso brillantena. Guztiz gomendagarria ikusteko. Gaina badu komedia edo bai, puntu oso fin bat, bueno, segurazki danak ezautzen deguna, eta bai, oso nik usteet bulegoi buruz hitzeiteko ezin ziteken pelikula hau ez egon, ez? Aizu, Josean, pelikula bakoitza ostiralean izango da, ostiral batean, apirilak 11, maiatzak 9, ekainak 3 eta uztaiak 11, data hauek pixkat urrunago daude, eta uste dut, bigarren tartetxo bat hartu beharko dugula zurekin, beraietan murgiltzeko eta seguru, institutotik martxan dituzen beste proiektu batzuetan ere murgiltzeko, baina nolabait dinamika baina inuke azaltzea. Gonbidatu dituzue, aipatu dugu, Pedro Torrijos gaur, maiatzaren 9 Garbini Ortega, Kristine Guzman eta Marcel Benedito izango dira urrengo pelikuletan ariko direnak, nolabait dinamika edo izango da pelikula horretik eurek azaltzea zergatik aukeratu duten pelikula hori ziklo honetan emantzaien aukera horretan, horrelako zerbait, ez da? Hori da, alako zarrera itzaldi motz bat izangoa pelikula aurkezteko, zergaitik aukeratu duten, guk beraiei askatasuna eman diegu pelikulak aurkezteko, aukeratzeko, eta gero segurazkire solasaldi txiki bat eukiko dugu pelikula ostean. Osea, ni uste plana oso politxe izan daiteke, pila bat ikasteko, zatik datozen 4 autoreak oso onak dira. Hortaz aparte, justo institutuan gainea, etxebizitzari buruzko erakusketa bat dugu, eta bueno, plana borobiltzeko nik aproposa izan daitekena, bai. Aizu, plana borobildu duzun horretan, uste dut guk ere plan honi heldu beharko diogula, gaur ezpada beste proiektuetako batean, baina Josean Medinarekin eta Euskadiko Arkitektura Institutuarekin, itzordutxo bat egingo dugu lasaiago kafe bat hartzeko, Josean, eta gauzak behar bezala kontatzeko, baina eskertzen dizugu gaur hartu ditugun minututxo hauek, eta esan da bezala egingo dugu itzordu lasaiago eta luzeago bat etorkizunean. Nahi dezuen arte eta mil esker interesagaitik. Zaindu asko. Agur. Eta esmen jaktatiren filmaren Playtime honen doinuekin hurbilduko gara segituan eguerdiko 11:00.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Goizeko 11 ditugu eta azken ordukoaren bila salto egiteko prest izango gara segituan, baina bide batez konturatu gara gure txatean gaur ez atzo Indiokerren urteak izan zirela. 43 urte dituen efemeridea. Zorionak, Indioker. Nola ospatu zenuen, kontatu. Kontatu egun zor txatean, zein zenun. Zan dugu juri kontatu hain ziur, batean pentsatu dudala entzungo genuela Indioker erantzuten. Bai, ez da. Visualizatu dut. Bere hautsa batean. Zorionak, Indioker, espero dut egun ederra pasa izana, eta izu, atzo zertzen, osteguna. Osteguna urte betetzeguna horrek esan nahi du, luzat asteburu oso antzear urte betetze festa, Beraz, jarraitu ospatzen. Bantzuleo, bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudioetara, Itxaso Leon lankide antxe dugu, eta Itxaso egunon. Jarraitzen dugu Itxaso Leon entzun gabe, uste dute arazo tekniko hauek konpondu gabe ditugula. Emai guzue segundutxo bat eta segituan saiatu gora, gauzak behar bezala, bere tokian kokatzen eta azken ordukoa zuen gana ekartzen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Esan dakoa, bagoaz azken ordukoari heltzeko saiakera honetan lehen bailen, eta segituan izango dugu esan da bezala, Itxaso Leon entzuteko aukera, badirudi, gaur goizetik ditugune arazoek ere ez digutela nolabait pakerik ematen, ez digutela lasaitasunik ematen, baina arazoiek albezain pronto konpondu, eta Itxaso Leon entzuteko aukera izango dugu, behintzate azken ordukoari nolabait elalizateko. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon Inigo eta egunon entzule guztiei ere. Azken ordunetan jaso dugun berrietako bat, Foruzaingoko agente bat ikertzen ari direla, Tuterako polizia etxeko ziegetan atxilotu bat jotzeagatik, Diario de Noticias egunkariak jakinarazi duenez. Otsailaren 12an gizon bat atxilotu zuten Sofia Erregina ospitalean, mehatxuekin liskar bat izan ondoren, behin ziegetara iritsita eta eginbideetan zehar atxilotua zaintzen ari zen agenteak ziurtatu duenez, zirikatzen ari zitzaion eta orduan polizia ziegan sartu eta hainbat aldiz jo zuen. Erasoaren ondorioz atxilotuak arreta medikoa behar izan zuen. Eta bestalde aipatu behar du ere Bridgestonek basaurin duen lantegian 325 kaleratzen aurkako bigarren greba eguna duela eta euneko jarraipena izaten ari da greba joan den asteartekoa bezala
sindikatuetako iturrien arabera. Lehen ordutik, pneumatikoen fabrikako langileak kontzentratuta daude lantegiko ateen aurrean, bertan kontratuak amaitzeko enplegu erregulazioko espedientearen negoziazio mailaren bilera bat dago aurre ikusita. Planteatutako enplegu erregulazio espedienteak Bizkaiko lantegiko langileen 140 eragiten die, baita Bridgestonek Kantabriako Puente San Miguelen duen lantegiko langileen erdiari. 211 zehazki. Lankideak babesteko Usansoloko lantegiko langileek ere bertan bera utziko dute beren jarduera ostiral honetan, eta beste hainbeste egingo dute hilaren 15ean 3. eta azken greba egunean alegia. Hauek orain arte kontatzeko genituenak, geroxeago berrituko dugu informazioa. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian, bagoaz aurrera, nolabait, intentsitate kuantikoan gainera. Everybody's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Eta aurrera egiteko 11 minutu ditugun honetan, gurean dugu Unai Elordi Hidalgo, baina utzi dazu segundu bat Unai, ze konturatzen hasia naiz, zure mikrofonoak itxita egon beharko lukela, eta ura behar bezala kokatzeko ireki ere egin beharko dizugula. Take it easy, Paco, step by step, step by step. The game plays with us. We want you not to make it blind. We want you to feel empty, yeah, if you don't play, if you don't play. You gotta see how they do it. You gotta see how they do it. Gotta see how to live it. Uste dut guk ere eskertuko genukela ordenagailu kuantiko bat gurean, ze akaso horrelako arazoak ezkin ituzke izango, baina uste dut ordenagailu kuantikoa oso elementu komplexu eta preziatua, eta garestia, eta komplikatua dela. Handia izango da, ez zaigu sartzen estudioan. Bueno, arkitektoei proposatuko diogu, arkitektoekin esan dezu bulegora ekarri, eta igual, aztertu ezakegu ez. Hori ere. Bueno, kontua, aurreko asteburuan, aurreko astean barkatu Kontxita Beiti eta Marini Ugalde, gure amonek esan zuten, badator Donostiara ordenagailu kuantikoa, eta ez dakigu zerren, baina oso garrantzitsua omen da hori, eta guk esanen, guk ordenagailu kuantikoa zerren ez dakigu, baina seguru Nahi Elordi Hidalgok badakila azaltzen zer den konputazio kuantikoa, eta hain komplexua dirudien hori guztia. Ze, simplea ez da, ez? Bai. Ez, eta bai. Esan nahiet. Eta jongoa poliki, lehenengo aldera, zergatik nahi dan pasatu, ez? Lehen zegoen konputazio horretatik, konputazio kuantikora, ez? Kontua da, fisikariak eta induten lanagatik, existitzen dela beste metodologia bat, ordenagailuak berez izatez kalkuladora batzuk izanik, kalkulagailu askoz potenteagoak egiteko gaitasun hori sortu nahi izatea, ez? Eta orduan, leno teoria zen hori, ez? Orain, dirudienez, gertuago gaude hori lortu alizateko. Horrek ez du esan nahi, oso-osorik lortu denik, edo bizitza salbatu digutenik, ez? Hor badago beste zerbait, garrantzitsua dela jakitea da, erabaki estrategikoak nola bideratzen diren, ez? Hau da, agian, konputazio kuantikoa zuk eukitzea ez da horren garrantzitsua, baina bestek palima daukate zuk ere euki behar dezu. Epa! Ez da ingarrantzitsua. Zuk eukitzea, baina beste badute lehiatzuko. Armak bezala. Hore da. Bai. Lehiatzeko modu bat. Zer gertatzen eta ez naiz erabaki politikoetan sartuko, baina azkenean zerbait saltzea dena soluzionatuko dizula. Horrela sartzeak esan nahi duzula reafirmatu zuarriz hartzen ari zaren erabaki hori benetan
ona dela mundu guztiarentzako, eta hori ez da horrela. Hau da, konputazio kuantikoak egin dezake ikerkuntza mailan, bai? Kalkulagailu zakitera inozo baten esategatik, kalkulagailu haundi hoietan gauza gehiago batera egin ala izateko gaitasuna sortuko du konputazio kuantikoak. Eta askoz gehiago. Kontua da, gaur egun lortu da zuntz optikoarekin gauzak argiaren abiaduran edo argiaduraren abiaduraren antzeko zerbaitan garraiatzea, baino ez kodifikatu eta dekodifikatzea. Hau da, niri internet eta fibra optikoarekin iritsiko zait, baino nire modemak ez dauka gaitasunik abiadura horretan ejekutatu alizateko. Beraz, esan genezake botilaren lepoa, da inola esan, ez? Badago hor, puntu bat nun geldotu egiten den informazio prozesamentu hori. Hau gertatzen zitzaidan eri bideojokoekin. Gertatzen zitzaidan neukala oparitu zidatela bideojoko bat ordenagailurako superberria eta supergoia, eta nire ordenagailua zantzarra, eta nik baneukan bideojoko berria hortzegoen, nire eskuetan zegoen. Baina nire ordenagailuak etzion kaso egiten. Zerbait komplexioa da, baina iritiko da. Zanet, beti klasean txikitan edo ezakit DBH-en ikaste genuen ezakit DBH-en edo batxillergoan, baina bueno, kontua da elektroia kontrolatzea zaila dela, bai? Elektroia garraiatzea erresa da, baina elektroien arteko kontrola ukitzea zaila da, ez? Eta horregatik inventatu ziren sistema digitalak, eta semi-eroaleak zirenak edo erdi-eroalek, bai? Silizioa eta material hauekin egiten ziren gauzak. Zergatik, zirkuito digital horiek horrela erabilita posibilitateak neukelako beste elektronika bat sortu eta gauzak egin alizateko. Baino lortzen genuen, abiadura oso handian zijoan zerbait, oso poliki jutea, elektrizitate terminetan, bai? Orain arte, bizi izan dugea elektronika digital hutsarekin, hau da, ate logikoak erabilita eta logika bitar normal erabilita, ondoan dugun guztia horrela funtzionatzen du. Eta orduan zenbat eta bit gehiago jarri, orduan eta sistema komplexioagoa izan daiteke. Gertatzen da konputazio kuantikoarekin? Hori alde batera utzi nahi da, ez da sosteniblea, hau da, geroz eta semieroale, erdieroale gehiago behar ditugu, koltan gehiago behar dugu, eta gauza gehiago behar ditugu, kutsadura gehiago sortzen dugu, eta geroz eta konputazio energia gehiago behar dugu. Orduan, soluzioa zein da, beste konputazio sistema bat sortzea, konputazio kuantikoa fisikaren oinarrietan oinarrituz, ez? Eta orduan, kontua da, fisikoek egin dutela lan bat, esan dutela, diseinatuko dugu sistema bat, paralizatu alizateko konputazio guzti hori. Bai, orduan, erabaki estrategiko horiek hartzerako garaian, adibidez, oso garrantzitsua da pentsatzeak mezu kriptografikoak nola enkriptatzen diren, ez? Dirudienez, eta ja lehenengo algoritmo hauetako bat izaten da kriptografia, eta kriptografia hori hausi dezakeen algoritmoek ja ordenagailu kuantikoak hausi ditzazketela. Beraz, zuk eta ia gobernu mailan esaten dut, mezu bat bialdu nahi bali mazu toki batetik bestea, eta bali maukezu ordenagailu kuantiko bat hori destifratzeko gai dela, hau arriskua da. Bai? Orduan, hori garrantzitsua da. Estrategikoak hitz egiten, gure egunerokotasunareko ez, baina egia da, ordenagailu kuantikoak ere badutela gauza bat, oso zaila dela ulertzeko, baina benetan ona izan daitekeela, bai? Operazio asko egin behar dituzten momentu batean. Eta hori ditzen zaio superposizioa eta kubitak. Bale, a ber, guazen pixkanaka, hemen dago informazio pila bat. Osea, konputazio kuantiko baten dauken gauza, eta era kolokial baten esango dizut guapoena, da 0 eta 1 aldi berean jarri daitezkela. Eta horrek esan nahi du, adibidez, 6 zenbakia lortzeko probabilitate guztiak batera aldituzula eraman. Hau da, eredu inozu bajariko, bai, baina guazte bali baina pentsatzen, gure buruak 6 zenbakia lortzeko ze egingo eta, bueno, bat gehi bi gehi iru, ez, eta astezia zenbaki osoekin da gesetu ja, eta zenbaki errealak sartze baitut, zema posibilia dauzket, infinito. Eta gertatzen da, orain arte daukagun konputazio paraleloa edo txartel grafikoek hori egin dezakete, baina asko taratzen dute. Kontua da, kubitak egin dezakete dena batera, ze 0 eta 1 batera balima daude, zenbaki guztiak batera ejekutatzen dituzte, eta kombinazio guztiak azkarago lortzen dira. Eta gainera daukate posibilitate bat, ate logiko edo ate kuantikoak existitzen dira, eta orduan kubitoien arteko informazio lotu daiteke era konkretu batean nun konputazio normalak ez duen gestionatzen. Beraz, azkar esatearen da, askoz posibilitate gehiago kalkulatzen dituzu batera, bai denak ez dute balio. Orduan, erantzun zehatz hori bilatzeko adibidez arazo bat dago hain mundu kuantikoan. Ze berez,
6aren eredua jartzen dut, baina zuek pentsatu, zaizema pistola gongo balio bezala, tiroa botatzen ez, eta bakoitzak egiten du operazio matematiko bat. Operazio matematiko guzti horien emaitza lortuko genuen, eta azkenean lortuko genuen funtzio gaussiar bat edo distribuzio normal bat, bai? Eta horrekin, aplikatzen duzu probabilidade altuena daukan emaitza, eta horrekin ateratzen duzu nahi dezuna, bale? Kontua da, 6 zenbakia lortzeko ez daukala zentzurik. Baina kriptografia, RSA, kriptografia dekodifikatu ahal izateko, badauka zentzua, ze indezakezu, ezagit fuerza brutal izango zen, euskeraz indar gordina edo indar gordina erabilita, alko zen hausi, eta hori da benetan amenaza bat, zeren informazioa trukatzen dugun bitartean gerrarako eta horrelako gozertzako oso importantea. Kontua da, hau esan da, jendeari da hardwarea egiten hori lortu ahal izateko, ez? Eta helburu horiek lortzeko. Beraz, gertatzen dena da, behar dula jendea, ordenagailu berri horiek nola erabili ikasteko eta erabiltzeko da. Gero beste jende batek programatu ahal izateko. Ze orain dirudienez, gauden maila oso baxua da. Hau da, ia zirkuito mailan gaude. Bai? Orduan zer gertatzen da, garrantzitsua da, IBM-ek hemen ordenagailu kuantiko bat eukitza, zeren IBM-ek nahi duena da, jendeak algoritmoak implementatzea beren makinarako, eta horrela beren makina kompetitiboa sortua da. IBM-ek hemen asko ateratzen du ere. Kontua da, egin lezakela Donostian, egin lezakela Madriden. Baino, egia da ere, egunerokotasunean dagoen jendeari ez diola zuzenean eragiten. Beraz, batzuetan sartzen diren mezu guzti horiek ez dira mundu guztiarentzat. Hau da, ordenagailu kuantikoa ondo dago, eta beharrezkoa da, bai ordenagailua da. Eta listo. Hemen, argi dago IBM dela errege edo enpresa erregina momentu honetan, ez? Ze Googleek iragarri zuen guain dela urte batzuk supremazia kuantikoa lortu zutela eta ezakize, baina orain ordenagailu kuantiko eta zari garenean beti IBM aipatzen da. IBMek beti aukidu fama oso handia, oso robusto izateko. Eta naizta ez dituen munduko ordenagore potenteenak izan, bai izan dela oso fidagarria. Orduan, bere fidagarritasunari esker, sortu ditu beste material batzuk nun konputazio kuantiko hori erreal bihurtu egiteko. Hau da, berez konputazio kuantikoa inestablea da. Faio asko ematen ditu, eta qubit eta elektroien arteko erlazio guztio izuntz optikoa erabilitak faiatu dezake, eta orduan ez da horren ona. Orduan, nahi dutena da, toki bat bilatu nun proba guzti horiek egiteko posibilitatea duten, eta nun ikertzaileak dauen toki batean, hor dago azkenean funtsa handiena. Hau da, nik algoritmo oso potente bat aurrera eraman nahi balin bat, proba asko inbar ditutera batean. Orduan, proba guztiak batera egiten baditut, ematen di posibilitatea askoz lehenago erantzuna jaso ahal izatea. Eta ez, etxoin behar izatea bukatzea, bai? Hori da, lortuko dena. Baina erabakiak azkenean gizakiak hartuko dituzte, ikertzaileak hartuko dituzte, eta oso posible da ikertzaileentzako zerbait ona izatea, eta agian jasotzen diteun edo leno atrebituko ez ginen beste konputazio batzuk egiteak lortuko diguela, gauza batzuk ere deskartatu ahal izatea, eta beste gauza batzuk demostratzea. Baina hortik esatea, medikamentu berriak sortuko diteula, eta mundua salbatuko dela, ez da egia, hori. Askoz, terrenalagoak izan margea, eta batzuei ere beldura sartzen zaie, ze kuantiko hitzak badauka nahiko, indarra, nahiko, ez dakite, Mateu, aukeratutako pertsona batzuk bakarrik diela gai hori ale izateko, eta oso posible da ere, leno ordenagailuak, leno oso tokia hundietan neoten zian, 1996, 60 garaioetan personal computer etori baino lehenago, gela guzti hau izan ziteken ordenagailu bat, eta guain daukan potentzia, baina igual 10.000 aldiz gutxiago zeukan, orduan, posible da, konputazio kuantiko hori ere bihurtze guain daukagun mobietan. Ez da noiz? Hoxe galdetu nahi nunik, kuantikoak aipatzen ditugunean eta argazkiak ikusten ditugunean gauza handi batzuk dira eta ea noizbait etxeetara iritsiko diren... Ez dakit behar ditugun, bere. Claro. Kalkulagailu oso bat izateak benetan berezi zure mobilan. Bai. Eta gero, memoria eta gauza gehiago daude hor barruan. Nik, goain dela gutxi, nire bazkaltzen nahi ginela, hitzeiten pixkak gehiago jarrita dauna, eta esaten nahi zuta, memoria nola gestionatzen da. Eta nire balimet, adimen artifizialeko algoritmo baten optimizazio teknika bat erali, nola inbarret esatizu, eske lehenengo zirkuito digitala sortu garezut honi, nola zirkuito digitala. Oain nivel horretan gaude, edo nahiko nivel baxuan, eta horren,
Baina, bueno, egia da, simulazioak ere badaudela, eta, bueno, hasiera puntu batean gaudela. Baina, egia da ere, mundu guztiak nahi duela sinistarazi publikoa hemen dagoela. Ez? Eta ez dirudi hemen dagoenik. Agian, IBM-ek badauka ordenagailu kuantikoa, baina ez dago prest mundura eraman analizateko. Nik uste urte batzuk pasako dela. Eta lortzeak ez digu ezer berezirik emango, eta ez lortzeak ere ez. Baina adibidez, ezakite, baina ez den nahi sartu fregatu gehienetan, baina Rusiak eukiko balu, Europak euki beharko luke, eta... Lehen esan duzuna ez, hasieran beste bali madute. Badakitan arren, astelenetan bizitzeko. Hore, egia esan niri gai honetaz hitz egiten dugunean eta aplikazio posibletaz eta hitz egiten dugunean medikamentuak ez zaizkit burura etortzen, badakita aipatu izan dela etortzen hor daudela, ez aukera posibleen artean niri etortzen zait asko lasterketa espaziala. Hau da, Jupiterrera joatea, Ilargira joatea, Martera joatea horrelako gauzak ez, horrelakoetan, beti pelikuletan ikusi izan dugunean, Ilargira zein iritsiko lehenago, eta horrelakoetan matematikari pila bat agertzen dira, kalkulo pila bat agertzen dira, antxe ikusten dituzu, aktoreak kalkulak egiten eta pila bat, eta horrela kalkulatzeko Ilargira nola joan, edo nola iritsi, edo dana dalkoa, eta orduan, orain superkalkula eta hitz egiten dugunean hori da etortza zaidan lehenengoa. Eski, igual kuantiko eta kosmos batera sartzen ditu. Bai. Gertu sonatzen du egia esan. Kosmo kuantikoa. Gerturatuko gaitu Ilargira. Nik ez daukat bat ere interesik, Nik ere ez. Martera joateko eta kontu hauek esaten dute batzuetan SpaceX eta hauek egiten dituzela izena eman eta Martera joateko daukat bat ere interesik. Martera joango dan jende hori matxinbentan ez da egon. Egia da hori tortzen zaila burura. Zerbait ulertu dugu, Zehose. Baiz ez gauza esan dituten. Gauza pia bat esan ditezu, baina, haizu, karo, ni geratu naiz pixi bat pentsatzen, orain arte elektronika digital utxarekin bizi izan garela. Eta, klaro, eske horrela sonatzen du, como... Baina, oso ondo da hori. Nola bizi gaitezke... Baina, deuna izan da, gazteluak sortu elektronika digital horretatik, hau da, elektronika digitala izatez oso simplea da, baino, piezaka sortu ditzazkigu, kamarak, ordenagailuak, edo beste dozen zirkuito digital, argiak ere, LED diodoak, transistoreak, erresistentziak, elektronikoak ere horretarako daude, eta bueno, konputazio kuantikoan ere gauza asko etoriko dira, eta ez da izango zerbait pasajeroa, eta nik uste bere momentua lortuko dela, baina ez da mundua bukatuko, baina ez bada lortzen ere, ez da ezer pasako, baina gaitasun konputazionalarentzat interesgarria izan daiteke. Mezu bat oso garrantzitsua iruditu zaidana da, ordenagailuak egon behar dutela ikertzaileak dauden lekuan. Noski, bai. Asko gustatu zait hori, eduki ezakezu sekulako ordenagailua, sekulako teknologia, baina pertsona gezurrara izko ikertzailerik ez baldin badago. Bueno, edo horretan lanean dabilen jendea, baina gutxienez, oai behintzat hasiera puntua izanik, ikertu beharra dago, eta ikertzeak suposatzen du esperimentazio asko egitea eta frustrazioa generatzen duten esperimentazio ukitzea, esaten da Thomas Alva Edisonek bombilla atera baino lehen inventatu zituela 2000 era bombilla bat ez pizteko. Beraz askotan, eta hoi ikertzaien munduan ere asko gertatzen da, autoestima jaisten zaizu, irutze zaizulako ez daudela ez erritea, baina igual zu aurrean daukazun arazo hori benetan konplexua delako, eta gian zu planteatzen ari zaren era hori ere ez delako egokia, eta hau gizakiak bakarrik egiten dugu. Orduan garrantzitsua, kontziente izatea ikertzea ez dela erantzuna lortzea bakarrik, baizik eta prozesu guzti horretan egiten den lana. Ze beti entzuten dena erantzuna. Orduan, kontziente izan behar gea, ni ikertzaia naizerako, eta ni badakitelako nola dan mundua, baina askotan, zu egiten zaigu egunerokotasuneko publikoari beste gauza batzuetara aritzen dena, nolabait jakitea ikertzea ez dela gauzak lortzea, baizik eta aurrera joan nahi izatea, eta, unibertsitatean abirez, guk aukeratzen dugu zertan ikertu nahi daun, da, ni pozi bizi naiz. Hemen dago gauza bat, Inigo, orain gai izan behar garela,
Unai Elordik azaldu digun guzti hau, Kontxita eta Marimiri kontatzeko. Ze beraiek proposatu ziguten gaia, eta guk esan genien, bale, guk Elordirekin komentatuko dugu, eta kontatuko dizuegu zer dioen. Beste aukera da... Kafe bat beraiekin jarrekin egitea iruek. Beste aukera da, akaso Kontxita eta Marimin entzuten ari direla, eta gu baino gehiago ulertu dutela. Apunteak hartzen da biltzela, irakasleonak bezala. Eia. Zer den, 80 urte ondo pasata, eta irakaslesen hori ez dutela galtzen. Eia da. Unai Elordi Hidalgo, uste dut, argitu dizkiguzula gaitxo batzuk behintzat, Eta ez naiz aditua, konputazio konteken esan dago, baina, bueno, konputazio normala edo oarain daukaguna oso ondo ulertzen dut. Plazer bat Unai, hemendiken aste pare batera da ikusiko dugu berez elkar. Bai, berdin. Zaindu. So we can go. I have no will no more. I feel like a cloud in a windy dawn. Although it's liquid and pure, little by little it changes my form. Surrounding my edges with water, the river possesses my heart. I'm a stone, but the river goes on and the river goes on and it's pulling me down. And I'm feeling the water seeping into my bones. The river will take me wherever it wants. And we came so far, the river and I, we're chained to each other till the end of the path. You will meet the sea, I fall in the sun. You will disappear and I'll lie on the ground. Although I'm solid and strong, I'm stuck in a mind. I'm caged outside like the trees I saw. The day that I fell into the river's arms. Although it's liquid and pure, the river can have whatever it wants. It can have your future, your present, your past. Once you're in its nature, the river has won. I'm a spell, but the river goes on and the river goes on and it's pulling me down. And I'm feeling the water seeping into my bones. The river will take me wherever it wants. And we came so far, the river and I were chained to each other till the end of the path. It will meet the sea, I fall in the sun. It will disappear and I'll lie on the ground. Hementxe ari gara arratsaldeko sartu zain nire arratsaldea badakize zer den Itzulia. Goizetan bigarren kafea egin arratsaldetan itzulia eta buruan esaldi klitxoiek sartuta dauzkadala. A ber, kontua da hoienak gaur arratsaldeko 8etan. Igual hori izan da. Hori esan nahi nuen. Elorrioko herri Arriola antzokian, zorretan lana izango dela eta bide batez honekin hainbat proposamen baditugula. Hoixe, gaurko baditugu beste batzuk, Itzulera, Deiabu konpainiarena Andoaingo Bastero Kulturgunean izango da 7:00 eta Jon Telleria berriz ni lanarekin Galdakaoko Torrezabal Kulturgunean izango dugu atxaldeko 8:00. Musika, poesia eta antzerkia uztartzen dituen Hegoak lana Iñaki Salvador eta Garbine Insaustirekin Lezoko Gezala auditoriumean eskinuko dute 7:30 eta Txalo konpainiaren Artea lana berriz Elgoibarko herri antzokian izango da 7:00 gaur eta igandean Lezoko Gezalan aurreko Hegoaken lana gaur egongo den leku berean 7:30. Duela gutxi izan genuen minan hemen aurkeztuen Sambo Diadi aste honetan bertan ere uste dut Faisanen, ez?
Irla, bai. Irla aurkezten izan duzuela, gaur Legazpin izango da Latxartegi aretoan 7:30 eta igandean Hondarribiko itxasetxe auditoriumean 7:00. Renata Kamikaz kolektiboaren azken lana sopelan izango da gaur Kurtzio Kulturgunean 8:00 eta Ana Goitiak bere bakarrizketa eramango du Katana Ugao Mirabaiesera 7:30. Empieza el mar. Hay un pájaro escondido que no. Goiurik ikara herri maite duen Bilboko Berreginen museoan, beste proposamen bat. Bai, bertan jaialdi moduko bat ospatzen ari dira, eta gaur Lutinier eskiniko dute 7:00, joan den astean ere hainbat proposamen aipatu genituen leku honetan, eta akabarnos Lizarrako Los Llanos kulturgunean, Nafarroan ere dantza garaikidearen jaialdi moduko ospatzen ari da, eta astebururo ikusten da Nafarroako hainbat herritan dantza ikusteko aukera dagoela. Lan hau adibidez, gaur Lizarran izango da, baina igandean Murtxianteko kulturetxean. De ver las mismas cosas, de ver siempre. Eta biharko beste proposamen batzuk ere baditugu, badakizu plastikoz koloreak ez direla inoiz bizi, ezta? Lana Getxoko Musike Barrin 8:00 izango da, eta okerrezpan hau aste honetan bertan Aitziberrek aktore honenaren sari edo hautagaitza bat lortu du, Aitana Sánchez Gijón eta Acosta... Toni. Juana, barkatu. Juana Acostarekin batera. Zein da Toni Acosta eta zergatik sentitu dute... Toni Acosta da aktore bat baita ere, baina humorean gehiago ibiltzen dana, eta Silvia Abrilekin podcast bat zuen. Bai, eta zein esan duzu dela? Juana Acosta. Aha, bale, orain txerin. Juana Acostak egin Ez, igual da, orain txetak itzenekin den. Toni Acostak humoretik kanpore egiten du lan. Uste Tonirekin dela hontan, Egia da. Baina nik egia da Toni Acosta humorearekin lotzen dudala gehiago. Ez dakize obrarekin den, baina uste dut, eta Aitziber ere horrengoa, nik obra hau ikusteko aukera izan nuen, eta onartzen dut Aitziber beti asko gustatzen dela, baina bereziki lan honetan, asko gustatu zitzaiela bere lana. Putaren bakarrizketa eroetxean lana Zizurkilen egongo da, bertako Atxulondo kulturetxean 7:30 eta Metro Koadrokaren artxibo biluzia Bilborroken 8:00. Almazenearekin ere badabiltza batetik bestera, Zuaitz eta Iker, eta Sondikan izango dira bihar atxaldeko 8:00. Joan den astean hemen izan genuen Aiert Beobide, Ahatik konpainiaren zuzendaria, eta Hots lanari buruz aritu ginen, eta bihar Zigoitian ikusteko aukera izango dugu arratsaldeko 7:00. Goiuri berriz ere nahi baduzu, joan zaitezke bihar Bilbora, Berreginen museora. Egia da, igok esan duela, eta hasieran pentsatu duela, prometan ari da edo, ez, baina benetan gustatzen zaida. Badakit. Bai, zaidan museoa da, eta eizu proposamen polita da, Astegura beteta daukat, hala ere. Beste aste bururen batean ere egongo atziur. Hori da. Bihar nahiko balu norbaitek nondik abiatu inora lana egongo da bertan, dantza ikuskizuna, eta baita agortu ere jaialdi hori, aipatutako jaialdiaren barruan, eta pieza motzak izango dira, bata bestearen jarraian egongo direnak. Joan den astean Eneko Gil eta Koldok Vulnerable estrenatu zuten Donostian, eta bihar Hondarribin izango dira bertako itxasetxe auditoriumean, atxaldeko 7:00, Peru Galbeterekin batera. Eta Nafarroako dantza garaikidearen jaialdiaren baitan, Todo este ruido altxasun eskiniko dute bihar, eta Sin fichero adjunto Burlatan. Sé que no te importa, que no pueda respirar. Eta iganderako proposamen gutxi batzuk ere baditugu. Hoxe, bigarrenez Aresti etorkizunaren aurrean, Bilboko kafe antzokian eskiniko da 7:00, 50 urte bete dira Aresti hiltzela eta ari egindako ikuskizun omenaldia izango da. Badoa, Donapaleuko San Luis Gelan 5:00 izango da, eta okerrezpanago bi emanaldi ere jarraian edo izango dira dantza ikuskizunak, Ilauna ere bertan egongo baita. Lehenengoa Ezpeletako emakume dantza talde batek garaikidetasunera egin duen saltoa izango da, eta bigarrena berriz Bilaka kolektiboaren azken lana. Eta lehen aipatutako dantza, Nafarroako dantza jaialdiaren barruan, Kuosketan den abutare leitzan eskainiko dute, Jorge Oiteizaren lana oinarri hartzen duen lan hau, eta amaitzeko beste proposamentxo bat, eguerdi aldera, aurreskolari, Tioteronen semeek egindako azken lana, Antzuolako herri plazan, eguerdiko 12:30. Hace tiempo que olvidé.
eguerdiko 12:30 izango da Tioterenen semeaken aurreskolari hori, baina eguerdiko 11:30 pasatxo ditugun honetan guk gaurko gure kafeutxaren bi gonbidatuak aurkeztekun ere badugu zuekin entzuleok. Keep calm and bigarren kafea. Ask me why, 'cause I don't know it. Irene Balzategi Arkauz eta Ane Campos Zelaia, Oñati eta Donostia. Aktore, sortzaile eta performerrak. Irenek bere ikasketen ibilbidea hezkuntzara bideratu du hasiera batean. Lehen hezkuntzako ikasketak burutu zituen eta hainbat urtetan zehar lehen hezkuntzako irakasle moduan lan egin ostean antzerkia ikasteari ekin zion Donostiako arte eszenikoen tailerrean. I don't know for how long. Horrez gain, arteterapia eta arte komunitarioan ikasketa burutu ditu Metafora Arte Eskolan, Bartzelonan. Hainbat ikastetxetan, lehen hezkuntzan eta baita bigarren hezkuntzan ere, antzerki klaseak ematen aritu da. Eta musikaren munduan ere aritu da diskoren batean. Adibidez, Lurralde Berriak diskoan, Iker Martinezekin. Arta kolektiboko kide da, Amaia Castañeda eta Gentzane Martinez de Gestaferekin batera. Eta aspaldian, batetik bestera dabilen, Sehaska kanta gorriari antzezlanaren sortzaile eta interpretetako bat da. Alaine Agirreren 2 aldiz erditu zinen nita zama liburua oinarri duena. Amatasun eta erditzeari buruz hausnartuz. Horrez gain, Los Ciegos eta Hirurak telefonoari begira lanetan ere parte hartu du. Eta bitartekari gisa ere lanean aritzen da, arte bizien bitartez. I can't say anything. I am falling. Anek berriz, arte ederrak ikasi zituen Granadako Unibertsitatean, eta ondoren Euskal Herriko Unibertsitatean pinturan masterra burutu zuen, eta gorputzaren inguruko ikerketa Mutis espazioan. 2 arlo hauek uztartuz, hainbat ikerketa eta erakusketa sortu ditu. Sorkuntzan interes berezia du, eta horrela Tora kolektiboa sortu zuen, dantzan bilaka 2022an parte hartu zuena, eta Nada se rompera hasi sortu zuena. Gainera, performer freelance lanetan ere badabilain bat artistarekin, esaterako, oreka edota gorpuzkeria lanetan aritu da. Well, I am lost and I need to find my place. Biek bat egin dute Anek hasitako proiektu batean. Memoriaren inguruko lanketa bat da. Aneren arbasoek Txillidalekuko Zabalaga baserrian bizitakotik abiatua eta gaurkotasun handia ere baduena. Amimona. Pieza eszenikoaren aurre estreinaldia Arrasaten egin zuten orain dela hilabete batzuk, eta estreinaldia Txillidalekun izatea espero dute, oraindik agian gehiegi aurreratu ezin den arren. Gaurkoan hemen ditugu biak, proiektu honi buruz eta nahi dutenari buruz aritzeko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Irene Balzategi Arkauz eta Ane Campos Zelaia. Egunon, ongi etorri. Kaixo, egunon. Gertatzen zaigu zerbait, Oiana, kafeutxeko gonbidatuen aurkezpenak egiten dituzu, hain ederrak, ongi etorri aurkezten dituzunean, geratzen direla mikro horrean askotan geldi. Baina igual beste zerbaitetan aizien pentsatzen edo, zerbait igual esan dut eta... Ez, oso konzentrauta zuden, baina askotan gertatzen da bai. Bueno, ongi etorri egunon. Kaixo. Ondo zabete? Bai. Ez que benetan, aurkezpen oso polita izan. Kopiatzeko moduan. Bai. Pasako izuet, Eta kopiatu. Ez de jatorrak. Aizue, galdera bi egingo dizkizuegu. Bueno, goiuri egingo dizkizue. Nola, bi galdera diren... Bakoitzak bat hartu behar du. Bakoitzak aukeratu behar du bietako bat. Eta horrela, bi erantzunak edukiko ditugu. Vale. Gero, nik biak botako ditut eta ezabidatu zuen artean zeinek zein. Ez dira errexak. Lehenengo galdera da, ea nola irudikatzen dezuen, nola imaginatzen dezuen, edo nola gustatuko litzaizuegen izatea zuen hileta, zuen funerala. Hoi da lehenengo galdera, eta bigarren galdera da. Zuen bizitzari buruzko pelikula bat egingo balute, orain etortzen da zuzendari bat, eta esaten dizu bida zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baino pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikula kontatuko du bakarrik zuen bizitzako etapa zehatz bat.
Tapa hori izan daiteke, ez dakit, Italiara joan nintzen 2 aste horiek, edo izan daiteke, 5 urteko ikasketa prozesu bat, edo dana dalakoa. Baina etapa zehatza izan behar du. Zein etapa aukeratuko zenuketen pelikula bat egiteko. Eta orain, zuen artean eztabaidatu zeinek erantzungo duen, funerala eta zeinek pelikula. Nik funerala. Venga, eman. Berdin zait. Bota. Ez que justo gainera aurrekoan egon nintzen, honen inguruan hitz egiten lagunekin. Begira. Bai, eta santzidaten badagola fenomeno bat, depende eta gorputza ze temperaturan dagoen, ateratzen du argi urdin bat. Zer? Ua, ze ona. Bai, orduan... Sokulantzun gabea. Ja. Uste lurrean enterratu behar dela eta eukibar ditu kondizio klimatiko batzuk. Hori da. Orduan nik nahi dut lurrean direktamente. Oso nahi dezu argia. Argi hori ez. Argi hori bota nahi dut. Hori da nire proposamena. Nire lagunek esan ziat emango diguzu lan gehiago. Claro, segurako lana. Ala, ikertu egin behar dugu. Beste gonbidatuei errespetu osoz, esan behar dut. Dela, ze gonbidatu guztiei egiten dizkigu galdera hauek, orain arteko galdera erantzun originalena. Ez que izan zen aurreko astean. Vale, perfecto. Apuntatuta. Zango nuke. Eta orduan pelikula? Wow, vale. Agian, beitu, aukeratuko dut egoera oso pelikulero bat. Orduan, ni orain dela hilebete, heldu naiz, egon naizelako 3 hilebete eta erdi barku batean nabigatzen Mediterraneoan zehar. Orduan nik uste dut, aukeratuko nukeen momentua, izango zela 3 hilebete eta erdi horiek, kamera batekin, nire ondoan, nire bizipen, egoera eta fantasia guztiak grabatzen. Bai. Nik ikusi nahi dut pelikula hori, Bai. Kontua da, biak eruztartu litezkela. Gertakari tragikoren bat balego, pelikularen azken estena izan daiteke lurrean argi alo urdin hori. Kasu hori zara, The White Lotus ikusten aritu zara, eta guain daukazu dena oporrak eta eriotzak eta denak nastuta. Ez, bakizu ze, askoz gehiago sugeritu dit, zera, Iñarrituren 21 gramos pelikula. Ez paduzu ikusi, pelikuloi bat. Eta badauka, premisa da, harimako 21 gramo pixatzen dituela. Hiltzen garenean 21 gramo hiek galtzen ditugula. Akaso argi izpi horreko 21 gramo pixatzen ditu. Begira. La antimateria. Ditzen diote baita beste pelikula baten. Zen mistiko jarri garen. Bai. Bale, barduan, 2 galdera zaienak erantzun da, orain, oianak egingo ditu galdera. Bai, nera gresa dia. Ez ezago. Bai, bueno, eskerrik asko, hemen izateatik. Hasiko naizola hasieratik, baino berehala sartuko gara zuen oraingo proiektu horretan. Pixkat aipatu dut, Irenek zuk lehen hezkuntza ikasi zenuen, irakaskuntzatik, zuk arte ederrak, baina gero ez, pixkanaka joan zarete arte eszenikoetara, performantzak, nola gogoratzen duzue, hori txikitan agian nahi zenuten eta ezin izan zenuten, edo ez, joan da pixkanaka sortzen, gero hor beste zerbait, nola izan da zuen bilakaera zentzu horretan? Bueno, ni oinatitik nator, eta egia esan orain asko aldatu da egoera, baina oinatin ez zegoen antzerki klaserik, ez da dantza, gehien bat, nik bilinitzen urte asko koroan. Ordan koroa zen, pixkat arte estenikoetan gehien gerturatzen zen disiplina, ez? Eta orduan, egia zen, utxune handi bat sentitu nuen. Bai, ez neukan. Eta horretaz gainere, nire ingurukoak ere, ez zegoen inorrez, arte estenikoetara, ez artera edo dedikatzen zen. Orduan, bai, nik bai sentitu nuen utxune bat. Eta gero bai ikusi zenuen momenturen batean, orain ezagutu dut adidez Donostiako eskola, eta orain badaukatez, utxune hori betetzeko aukera, eta horra bideratuko du nire ibilbidea. Bai, nik uste sartu nintzen lehenengo argazkilaritza, bideoa, antzerki, igual ikasi egitut arte eszenikoak, baina oso multidisciplinarra sentitzen naiz nire prozesua dela. Orduan, ni argazkilaritzatik sartu nintzen, gero bideotik eszenara, eszenatik kantatzera, eta bueno, un poco de todo, berbena. Zepolita, bai. Eta zure kasuan, Ane? Nire kasuan, nik txikitan dantza egiten nuen, eta bai sentitzen dut nire espresio lekua dela,
baino gero utzi egin nuen, azkenean nera bezaroa, beste gauza batzuetara jo nintzen. Orduan gero arte ederrak ikasi nituen. Azkenean arte disiplina oso zabala delako eta hor gauza ezberdinak esploratu ostean amaitu nuenean eman nahi izan nion ere buruari aukera txikitan egiten nuen hori egin ahal izateko eta dantzara bueltatzeko, baina ikasketa guztiekin, ez? Orduan hori izan da pixkan nire bidea. Ze ondo, eta lortu duzu, ez? Bakoitzak berean, eta saltxa askotan zabiltzaten murgituz da. Aipatu dugu Amimona, eta zuzenean sartuko gara, eta gero jarraituko dugu bestela amaieran beste arlo batzuetatik. Okerrespanagoan, zu hasi zinen, ez? Zurea da bia puntua, familiak, hori txigidalekun, ez? Zeukan harremana baserriarekin, konta iguzu pixkat, eta gero zu noiz sartu zinen, eta nola izan den, elkarrekin gero aritze hori. Ni hasi nintzen honekin ikusi nuelako eta kalera eta txigidalekuren artean egoitza prozesu bat zegoela, eta orduan iruditu zitzan aukera polita, ze ez da ohikoa nire arbasoak bertako baserrian jaiotzea. Ez nuen inoiz pentsatu ezer egitea horrekin, baina hain garbi ikusi nuen egoitza bat zegoela bertan ikertzeko, esan nuela, igual momentua da. Egia da momentu horretan ere terapia potente bat egiten ari nintzela, arbasoak nituen oso presente. Ze azkenean da terapia transpersonal bat eta ikutzen ditu arbol genealogiko guztia, ez? Orduan, iruditu zitzada momentua proposa horren inguruan ikertzeko eta bertako memoriak ikertzeko. Eta eman zidaten egoitza eta bertan egon nintzen 3 hilabetez ikertzen. Eta gero ja hortikan sortu zen pieza eszenikoa, Irene, ia hasieratik egon da. Ia hasieratik dago, ez? Bai. Argi zeneukan adibidez pieza eszeniko horretan beste norbait ere aldamenean eduki nahi zenuela, edo hasiera batean agian zuk zure burua bakarrik irudikatzen zenuen hor, edo ez dakit hori nola joan den sortzen edo elkarrekin lanian? Ni uste dut pixkat bakarrik aspertzen naizela. Orduan, gorputzera salto egin behar nuen momentuan, Ireneri deitu nion, esan. Askoz, azkenean proposamena biziago dago, ze zukitezu zerbait eta besteak bueltan ekartzen dizu, eta bertan gertatzen dena niretzako askoz aberasgarriagoa da. Orduan, Eta nola izan da, lanketa hori adibidez ez berak esaten du proposatu eta agian bueltan beste zerbait dator, zuk Irenen nola bizi izan duzu prozesu hori, edo nola sortzen joan zarete improvisaketetatik, ideietatik, gero badakit irudiak eta gainera hemen baten bat ez dakit ekarriote duzuen, nola izan da pixkat hori? Asko hori hartu emanetatik, ez? Improvisazioak, materialekin lan egin, testuarekin, pixkat hori hartu, bota, jaso, ekarri ideia bat, probatu, gorputzean probatu, ez? Azkenean, eta biek lan egite horrek oso garrantzitsua izan da, kanpo begira da bazegoela denbora guztian, ez? Askotan zen, venga, probatuko dugu hau, eta ni jarriko naiz begira, eta egingo duzuzuko 30 minutuko impro bat, eta venga, aberremendik zehar aldegun jaso, ez? Eta pixkat egon gara horretan lanean, ez? Azkenean izan gara ere, espilu. Eta kuriosidadez, egoitza esan duzu, 3 hilabetez egon zaretela txigidalekun, baserrian bakarrik egontzarete edo kanpoan ere egin dituzu improvisaketak? Niri beti iruditu izan zait paradixu bat dantzatzeko. Ez? Ezakit eta konektatzeko lurrarekin, eskulturekin guztiarekin, lekua iruditzen zait oso ederra, eta orain kuriosidadea neukan nola bizi izan duzuen zuek adibidez lekuarekin harreman hori edo improvisatzean, eta kuriosidadea sortu zait. Egia da beti barruan. Barruan izan da, begira. Bai. Karo, hori delako igual ardatz edo oinarria, ez, baserriaren eta... Eta asko gauez, ez zegoen inor, orduan hor, izan da gehiago barruan, kanpoan, grabazioak. Grabazioa, teaser badaukagu, eta grabazioak egiteko orduan, baina bestela barruan kokatu gara, zegoen zerbait hor barruan... Berezia agian, ez? Oso berezia, oso. Simbologia asko omen dago lan honetan, ez da?
Bai, azkenean, bueno, nik beti lan egin dut objektuekin, ze azkenean ikuste dela arte bisualetatik natorrenez, estena era bisual batean objektuekin lan egiten dut. Orduan, naiz eta gorputzak euki inondik inora presentzia gehiago lan honetan, eta niretzako ere izan da apostu bat, gorputza jartzeko zentroan, baina egia da, badaudela beste elementu batzuk, laranja, kopak, artileak, simbologia batetikan edo historia batzuetatik atera dena, ze azkenean hau egin alizateko nire familiekin asko hitz egin behar izan dut, eta, konbertsazio ezberdinetatik ateratako objektuak izan dira, eta simbologiaz betetzen dute ere. Hori pentsatu dut, egingo zenuela zuk zure familiara bidaia handi bat, ez? Artxibo lana ere akaso, elkarrizketa asko, horrek mugitu intzaitu agian ere zu nolabait? Bai, nik sentitzen dut mugitu duela Dena. Familian, nire izebak oso presente egon dira, beraiekin kantu asko egin ditugu, piezan nire izebak ere parte hartzen du, gero nire izeben lengusuekin dan, elkarrizketa desente egin ditut guztiekin, polita izan da hori ere. Bai. Amimona da izena. Izenburua, argi hasieratik, amona hor pixkat intuitu daiteke, hor joku bat, gero mitologia pertsonaiaren bat ere omen dago hortik, zerbait kontatu daiteke horren inguruan? Eske presentatu nintzanean Amimona atera zen. Begira, bai, batzuetan akaso... Ez diot ere ez da huelta hundirik eman batzuetan, esaten gustatzen zaitez, baina ez diot huelta gehiago eman naiz, horrela atera zen, eta bai da, nire Amimona, Amona, eta gero gira da, denbora desiente pasata zanon, biratuko ez jartzen duen Amimona jarrita interneten, eta ikusi nuenan, mitologiako pertsonaia bat zela, begira. Agian horrere bat egin dute ez dakite argiek edo auskalo zer. Eta Irene, zu nola sentitu duzu, egia da batzuetan agian beste pertsona batek abiatutako proiektu bat, agian beretzat oso pertsonala dena, agian oso garbi ditu gauzak, edo ez dakit, esan duzu improvisaketak eta barregon direla, baino zu oso eroso sentitu zara, ez? Okerrez banagoan erekin lanean, oso aske, oso, bai. Bai. Egia da oso pertsona entusiasta naizela. Orduan, como que askotan besteen proiektuak nereak egiten ditut oso askar. Baina egia da Amimona izan dela como un flechazo. Bai, un flechazo total. Eta, beitu hemen justo... hori, galetu hor baditu zuen. Daukat nera Amona eta nera Aitonaren argazki bat. Osak, ez zuk ere egin duzu agian zure bidaia bat. Nire arbasoak ere baserritik datoz, nire Amona Oñatiko baserri batean jaio zen, aurretik gerragaraian sagardotegi bat izan zen, eta bera ere baserriko bizitzak gogorretik datorrez. Eta Amimona nera Amona ere bada. Naiz eta aneren familian barrena sentitu naiz, eta anen iraizpa egin dut prozesu honetan. Eta baina nera Amona beti zegoen hor. Zederra. Zuk ere euki dituzu, zure familiarekin adibidez agian olako elkarrizketak ere arbasoi begira justu proiektu honen arira, edo... Bai, pilo bat, bai, ze askotan, nire gurasoi, nire amari ere batzuetan, ez du ateratzen gai hau naturalki, ez? Eta gai hau izatea gure prozesuaren parte eta beraiek ere ikustea guzela gauden, beraiek ere pixka soltatzen dira. Eta sentitu dut ere horregon dela, agian mugimendu bat nire familian ere. Ze polita hori, ez? Artearen boterea. Euriari du baina Aizpa esan du. Igual ez da ikusi hori irudietan, baina guk bizi izan dugu. Hori da. Ikusi da. Ni emozionatu naiz berriz, hori. Hola etorri naiz eta hola bukatuko eta gaur eguna. Katxiz. Arrasaten eintzen duten aurre estreinaldia. Nik esan dut hor zerbait agian estreinaldia izango dela leku batean, baina ez dakit esan daitekeen gehiago edo zerbait.
esan daiteke, oraindik ezin da ezer esan, katxiz, baina eta datarik ere ez daukagu orduan, ez? Oian, spoilerrik ez. Ja, bai, ikusi dut, beraien aurpegia eta esan dut, kaka, igual hankasartu ez. Baina, bueno, hori ezabatuko du bestela, entzuleako, bere burutik. Bueno, egon adidua daude, jakingo dute. Hori da, bale, orduan ezin dugu aurreratu, baina gogotsu egongo zeate, ez da? Bai, nik uste dut polita dela datak eukitzea eta jakitea erakutsiko dela, ze lan asko dago guztiaren atzean eta polita da elkarbanatzea. Hori komentatu behar nizuen, o galdetu nahi nizuen biei pixkat, ze bitartekaritza lana eta horrelako lan motak ere egiten dituzue uian, eren aurpegiak esaten du, egin behar dira, agian, baina ez ditut egin, ez dakit. Nola bizi dituzue horrelakoak? Bueno, hor gaude ez, azkena multidisciplinarra gara ere modu administratibo batean ere, ez, orduan, bueno, esfortzatu behar, ni behintzat esfortzatu behar naiz horretarako, jarri behar naiz, mai gainean, eta esfortzu bat da. Baina, bueno, batera egiten baldin badugu eta laguntzen baldin bagara, erresagoa da. Baina bai, ni hemen, ni nago, osea, Irene laguntzen eta ez dugu inor gehiagorik gu gaude. Zuek egiten duzu edena. Bai, eta... Batzuetan ekagarria da, ez da? Bai. Ez luke horrela izan beharko. Eta uste duzue, izan daitekela beste modu batera, edo gaur egun dauden egoera baldintzengatik, derrigortuta sentitzen gara, hola funtzionatu behar izatera. Bueno, nik uste dute baita ere daudela joera batzuk, ez? Joera batzuk pentsatzen dut denbora askotatik datosenak, ez? Eta zerbait ohitura bat aldatzea eta sistema bat aldatzea, oso zaila dela. Orduan, bueno, saiatu behar gara horrela dago sistema, orduan, pixkat alik eta erosoen egiten hori aurrera eramateko, ze realitatea da egin behar dela, ez? Orduan, bueno, lurra ikutzen, lurrera begira, baina pixkat amesten ere. Osea, justo nera gentotzela hitz egiten ari ginen hori, no? Distribuzio lanen inguruan, eta Irenek esaten zian pues eski igual gomendagarria da norbait eukitzea, berari ordaintzea, eta orduan, ez, como desira hor dago, eta nola izan daiteken hori erreala zenbakietan, ez? Eta bizigaren arte sistema prekarioan, Aipatu duzue zuen adibidez sorkuntza honek ukitu duela, ez? Bakoitzaren barrenean zerbait, seguraski zuen inguruan ere bai, nola uki dezake arteak jendea, edo nola eralda dezake, lagun dezake gauzak aldatzen gizartean, arteak, dantzak, disiplina ezberdinek, zer eman dizaiok gugu gizarteari hortik? Egia da, ni behintzat artea ikustera juten naizenean eraldatu egiten nau. Orduan imaginatzen dut, eraldatu izan nahi duen oro ere eraldatuko dela juterakoan ikustera, ez? Orduan, nik uste dut herramienta oso potentea dela horretarako. Sortzerako garaian, era individual batean eta erakusterako garaian ezberdin ateratzen zera antzoki, kontzertu, edo esposizio batetik, ez? Nik esango nuke gorputzak espazioa behar duela, ez? Orduan, nik esango nuke arteak espazio egiten duela beste gauza batzuk gertatzeko. Osea, ohiko egoeran ez dugu espazioa egiten beste gauza batzuk gertatzeko. Daukagu egoera konkretu bat eta dinamika oso zehaztuak, ez? Arteak espazioak zabaltzen ditu eta hor dago, ez? Xarma, artearen xarma. Eta amimona ikustera joango den pertsonak, nola erakarri ditzakegu lan hau ikustera? Gero agenda aipatu dudan bezala gaur luze zijoan, zuenare nonbait hor sartuko dugu ja, benetan tokatzen denean. Nola gonbidatu dezakegu ikuslegoa zuen lan hau ikustera? Ni banin banoa arrasatera, bertan egin genuela entsaio general bat, danak oso unkituak aterazidan, mugituak da zerbait
uste dut tripak ikutzen dituela, baina era generoso eta eder batean egina dago, ez da iluntasunak ikutzen ditu, baina argitasun handiarekin. Orduan, bueno, uste dut bidai polita dela. Irene, zerbait gehitu nahiko zenuke? Niretzat izango litzateke, argi asko dagoen museo baten sartu, bale? Objektu gorputz eta gauza pilo bat ikusi, begiak itxi, naranjak usaindu eta joan. Wow. Boom. Bueno, mistiko hasi gara, galderekin eta bar, eta bukatu dugu oso borobil, ezakin nola ere poetiko edo, ez? Bai, jarraituko zaituztegu, ze badauzkagu beste gai batzuk ere lantzeko, baina, bueno, gaur zentratu gara Amimona proiektu ederronetan, nik egia esan, teaserra eta beste elkarrezketaren bat eta bideoa eta irudiak ikusita oso interesgarria iruditzen zait, telak ere ez ditut aipatu oialak eta baina uste dut horrere erabilera bereziren bat edo egongo dela, orduan seguro oso sugerentea eta interesgarria izango dela. Eta ez dakigu noiz den estreinaldia eta nun, baina bueno, saiatuko gara bertara hurbiltzen edo norbait bide. Ez, gu juten, norbait ez gu, gozatzeko. Zurekin berdin zait, zerekin dena aldatu da batean. Zautu zaitu danean. Eguerdiko 12 minutu baino gutxiago dugun honetan, agurtu egin marko ditugu, gaurko gure kafe hutsaren gonbidatuak, ez dakit, ez daukat garbi baten pelikula ikusteko, bestearen hileta espedut ez dugula ikusiko, akaso naranja usainarekin agurtzea horrekin konformatu beharko dugu. Bikote mila esker eta nahi duzen arte hartuko dugu, 2. kafe bat edo 3. bat etorkizunean. Eskerrik asko. Entzuleok eta gu bagoaz, eta gainera bagoaz oiana astetxo batzuetarako agurtzeko. Bai, baina, bueno, gero berriz izango da bueltan. Bai. Zu txintxibili, Hombre, jakina, hoi beti. Eta zu netre etzaetoriko, baina gu joango gara zure. Hoxe. Espero zaituzte. Ez zara ineres libratuko gutaz oiana. Ondo, hola behar du. Zurekin berdin. Egon nahi zori ikusten goiuri, espazio bat. Bai. Espazio bat. Vale, perfecto. Zautu zaitu danean. Entzuleo goiana aste batzutarako agurtuko dugu, baina bueltan izango da noski, eta goiuri zeizarandia berriz astelenera arte agurtuko zaitut. Plazar baduzu entzuleo, gu 11:05 hemen izango gara astelenean 2. kafea zarbitzeko, orain informazioaren txanda hemen naiz irratian. Zaindu asko eta asteburu ona pasa, muxuak aio. Keep calm and 2. kafea.